Ongi etorri, abiadura handiko trenaren inguruan egiten ari garen eztabaida eta hausnarketa prozesuaren atal honetara. Atal bat da, zen eta alderdiak badaramazki hilabete batzuk gai honen inguruan hausnarketa desberdinak egiten, informazio desberdinak jasotzen, eta argi geneukana da, beste gai batzuk egin duen bezala, hausnarketa eta eztabaida prozesu bat egin behar zela baita, baina horretarako, lehenik eta behin informazio zabala eta arlo desberdinetako ere jaso behar zela. Norbaitek esaten du, eztabaida hau, ero gai honen eztabaida agian desfasatua dagoela, eta badira hamarkada batzuk, gaiaren horre proiektua, ero gaia bera maigainera atasela, baina nik uste argi daukaguna denok da egoera ere asko aldatu da bere egunean proiektua maigainan jarri zenetik. Berak proiektuak ere aldaketa asko izan ditu, garaiak desberdina dira, tipo desberdinetako aldaketak eman dira, eta gai honek ere, beste gai askori gertatzen zaien bezala, aurpegi asko ditu, prisma bat bezala aurpegi anitzekoa da, eta zalantzari gabe egoerak aurpegi desberdinei bere eragina sortzen diote. Oso erresa izaten da askotan, eta edabideen bitartez horrela jokatzen da, bai ez edo eta informazio simplifikatu emanez erabaki hartu behar izatea, baina azpigituran kasuan konkretuki ez da atal desberdinak izan behar dira kontutan, izan behar dira ekonomikoak, izan behar dira ingurugirokoak, izan behar dira sozialak, erabilpenekoak, eta atal hoien inguruan ez da argi bat emateko, eta etorkizunean ere izan daitezken irtera desberdinak, aukera desberdinan inguruan ere informazioa emateko, dauzkagu hemen momentu honetan nire eskerreta eseita dagoen Adrian Zelaia, Ekai Zenterreko, Ekai Grupeko Baskite eta Konsultorea, Ekai Zenterreko lehendakaria hori da. Ez apuntan hori jarri ezaten, Ekai Zenter da Ekai Grup, desberdina dira? Juridikoki bai, baina. Ekai Zenterreko presidentea, nik uste behin baino gehiagotan edabide desberdinetan ikusi duzuena, partaide aktiboa da edabideetan baita, eta horrelako hausnarketa prozesuetan baita, eta eskubitara eseita egongo dan David Oio doktorea, Euskal Herriko Unibertsitateko ekonomia aplikatuaren irakaslea ere, ekonomia ikuspuntutik eta argibide batzuk emango dizkiguna. Gero, Iñaki Ezkurra bera ere egongo da, lehen hasieran esan dizudan bezala, prozesu honen gidaritza eraman duena, beste gauza batzuen artean, Euskal Gertasunako ingurumen idazkaria delako, baina baita ere perspektiba horretatik erabaki dugulako gai aztertu behar dela. Betidanik egonda kritika, azpigituren inguruan hitz egin denean, aspektu ekonomikoari eman zaiola garrantzia, erabilpen sozialari agian ere kontutan izan dela, baina horrek ingurugirari egin dizaioken kaltea, bigarren maila batean ere utzi dela. Konkretuki, guk argi geneukan azpigituren gaia tratatzen ari ginean, eta gai horren arira bere egunean Xabi Nintxaurrak ere azpigituren azterketa bat egin zuenean, Iñaki bere lantaldean zegoen, oso garrantzia handia ematen genion ingurugiroaren ikuspuntuari, eta zalantzarik gabe, beste bi atalak ere kontutan izan da, gai ekonomikoa ere ezinbestekoa da, gaur egun bizi dugun egoeran nabaria denez. Eskerrak eman nahi ditut, noski, parte hartzera ero informazioa helaraztera etorri diren pertsonei, bai Adriani eta bai David Oios doktoreari,
eskerra nahi dut eman baita prozesu honetan jada denbora luzez, nahiko luzez lanean dabiltzan, ibili diren eta dabiltzan jende guztiari agian bi izen bota ditut eta da bat Sabin Intxaurragarena, gure hartzen ez daukaguna eta beste Iñaki Ezkurrarena, baina jente askoz gehiago ibili da eta dabil gai honen inguruan eta eskerrak baita, zalantzarik gabe, hemen gerturatu zeaten guztio izen, eta hau, hasieran esan dizuen bezala, prozesuaren, hausnarketa eta eztabaida prozesuaren zati garrantzitsua da, baina ez da azkena. Jakin badakizue, jardunaldi hauen ondoren edo ostean, herrialde eta eskualde desberdinetan eztabaidatuko dela gaia, azken finean, eragin desberdina dauka herrialde eta eskualde desberdinetan, eta gure intentzioa hau ahalik eta zabalenen, ahalik eta hurbilenen tratatzea da. Ahalik eta informazio gehien izan da. Lehen komentatu dut, askok uste dezaketela gai honen inguruan dena esan da dagoela, edo eztabaida guztiak egina dudela, eta agian ezer gutxi egin daitekela, baina argi daukadana da eragile politiko baten partaide garen neurrian, iraganean egindakoa edo eta egunerokotasunean egiten dena aztertzea tokatzen zaigula, ikuspuntu kritiko batetik ere behar bada, zalantzarik gabe, eta onartuta ere egindakoa prozesuaren edozein puntutan berrikusteko eta aztertzeko gaitasuna izan behar dugula. Eta etorkizuna jorratu daitezken bide desberdinak ere aztertzea baita. Nik uste gure bete beharra dela, eta ez onarturik, edo eta ez emantzat emanda, ero egintzat emanda, orain dela urte batzuk egoera konkretu baten hartutako erabaki bat, ero jorratutako egindako eztabaida bat, ontzat eman, eta aurrea bidean inungo analizitik gabe, ero inungo azterketarik gabe segitzea. Gaur horretxetara gatoz, esan dizuet, prozesu nahiko luze baten beste atal bat da, agian parte hartzearen leleoko zatia, zen eta aurretik eginiko hausnarketak beste lantalde txikiago baten baitan izan dira, jasotako informazio desberdina anitza eta handia da, informazio asko jaso da, baina tokatzen dena da, informazio hori helaraztea, tokatzen dena da eztabaida puntua sortzea, eta tokatzen dena da hemen jasotako gero eskualde eta herrialde desberdinetan zabaltzea. Nire sarrera hau zan, 5 minutu bete ditut, eta egia esan, orain Iñaki tokatzen zitzaion pixkat, esan duana azaltzea hain handi batean. Ez da, hau da, alderdiak iraganean posizio bat izan du gai honen inguruan, posizio bat arrazoi konkretu batzu gaitik, eta posizio horren baitan gerora egin dira analizi batzuk eta azterketa batzuk. Iñakik hori azalduko digu, eta horren baitan tokatuko zaigu guri, gero, bai Adrianek eta bai Davidek ematen diguten informazioen arabera, tokatuko zaigu guri azaltzea, lehenik eta behin, ze ibilbide esan daiteken, zen ikusteet, inori etzaio arrotza egiten, ero ezaguna zaigu denori, denok dakigu azkenean koalizio baten barruan gaudela, koalizio horren barruan ere eztabaida hau bizirik dago, adegian edabideetan eta ikusten duguna da postura politiko konkretu bat, eta postura politiko hori mantendu beharrakoa delakoan gaude, beste gauzatuen artean akordio horretara heldu gehalako, baina hausnarketa mahai gainean dago. Eta dagoen hausnarketa da zer gertatzen da dagoenarekin. Zer irtenbide dago etorkizunean. Ze ibilbidea behar du izan orain arte egindakoak. Horretarako ere
gaur hemen izango dugun informazioa garrantzitsua izango da, eta, lehen esan dudan bezala, eragile politiko baten partaide garainean, nik uste tokatzen zaigula ere, gure hausnarketa egitea, eta gizarteari irtenbide batzuk ematea, aukera batzuk ematea mahai gainean, jarriko ditugunak, eta hein batean, aukera desberdinak hausnartuta ditugu, hemen aterako ditugu, baina jarriko ditugunak mahai gainean, akordio batera helduko gehala baita, koalizio baten barruan gauden heinean beste bazkideekin, baina nik usteet, gizartearen gehiengoarentzat argia dela egoera ekonomikoa zein den, nabaria dela gaur bertan, atzo eta gaur bertan, egun bien bitartean ikusi dugu nola bi enpresa bat itxi dute, zestoan 150 pertsona kalera botata, eta beste enpresa bat, kooperatiben mundukoa, konkretuki edesa, burua altzatzeko aukeretan lanetan zebilena, korporazioaren eseskoa jaso duela. Orduan, hori horrela izanik eta jakinik egoera ekonomikoa ez dela ona eta finantzia bide diru sarrera gutxi daudela, kezka handia sortzen da, ze gertatzen den momentu honetan jaurlaritzaren jaurlaritzak inbertziotarako dedikatu daukan diru sarrera handiena, diru kopuru handiena, konkretuki abiadura handiko trenera bideratzen duelarik. Ezautzen ditugu, erantzuten dizkiguten argudioak, ezautzen ditugu, nolatan, teorikoki diru hori Europatik datorren, teorikoki diru hori estaduko gobernutik datorren, baina ikusten ari geana da, diru zor batzuk ere hor badaudela, oraintxe, hasi behar nintzen Realari eta Atletiari buruz hitz egiten. Esan beharrekoa, nik uste diru aldi zerrepikatu dela, batzuk hau zabalka ikusten ditut. Eta bukatzeko besterik ez dut esango, honea etorri gara, egin dena, dagoena eta egin daitekena kuestionatzera. Besterik ez.